Duela urte batzu, Barcelonako ranplatan penklabek antolatuta horrelako ekitaldi bat egin genuen, gogatzen ez larun batago izazen, eta gure artean ontzire, bueno, orduan kaiola bat jarri zuten, da kaiola batea sartzen ginen, eta gehiago bertatik irakurtzen genuen testo bat. Manel Fuentes gurekin izan zen, Pepe Rubianes ere bai, Pepe Rubianes ja hilda dago, eta Espainiako unkari batek atera zuen argazkia izan zen ni kaiolaren barruan, eta titula izan zen Otamendi Azel Mono en la Rambla. Orduan espero dut gaurko ekitaldi hori titular robea eta justuagoa, zentzuzkoagoa jasotzea. Orain eginekoak kalera. Eguneroko bizitza oroimenaren etsaia da. Ematen du ez gogoratzeko daukagula eguneroko lankarga. Egiteke dauzkagunez gogora ez gaitezen. Urte batzu barru, kazetorioi, Euskal Herriko kazetorioi, galdetu egingo digute zergatik ez garen gehiago saiatu eginekoak eta orainekoak kalera ateratzen. Nola izan den posible kartzelan dauden kazetari eta kudeatzaile horien aldeko mugimendu sendu eta eraginkorra sortu ez izana? Nola ohitu garen kartzelan egon daitezen? Nola ez garen errebelatu? Nola ez garen mobilizatu? Nola ez dugun nazioarteko kazetari taldeen arreta bildu? Nola ez dugun grebarik txikiena ere egin eta ez da eragin? Nola normaltasunez onartu dugun haien egoera? Zer erantzungo diogu hori galdetzen digutenei? Zer aitzakia jarriko dugu, zer aurpegi, zer sorbalda mobimendu, non galduko zaigu begirada, totalka sikote gara? Sekula ez da berandu, gure esku dago giltzapetuta daudenak datorren urtean hemen egotea, bulebarren egotea, oraindik kartzelan daudeken beste batzuen askatasuna aldarrikatzen. Mugituko algara behingoz, datozen belaunaldien aurrean, erridikulu lotsagarrena egin baino lehenago, orain eginekoak kalera. Eskerrik asko. Egin txalo, Perua.